Kaso, jarduera honen bidez, formato desberdin baten eduki bat sortuko dugu. Ez dugu sortuko eduki bat testu formaton, ez audio formaton, ez dara bideo formaton. Oain kontan, etiketa lainoa bat sortuko dugu. Zertarako? Ba, bueno, demagun, jarduera batean edo erronka batean gaudela, eta informazioa jarduerari buruz bilatu behar dugula. Orduan, lehenik eta behin, gelan, ikaslek eta irakasle artean, hitz gakoak adostu beharko ditugu, jakiteko zer buruz bilaketak egin behar ditugun. Orduan, hitz gako hau denak adierazteko modu egokia izan daiteke etiketarainoak erabiltzea. Gero nik posible dut moztea, edo inprimitzea, eta gelan pixka eta apaingarri gisa jartzea, gogoratzeko denok zeintzuien hitz gakoik, edo bestela bat, Twitterreko demoralerron baitare jar genezake etiketa lainoik. Oazen ba. Goazema etiketa lainoak sortzeko aplikazio bat erabiltzen hastea. Bai, kaso honetan aukeratuko dugu lehen Tagul izenazun aplikazioa, orain ikustezuen bezala WordArt izen hau, bai? Da orduan bertako ingo gena da erabiltzaile kontu bat sortu. Sartuko ga bertan, ni nire kasun Googleko kontukin, Googleko erabiltzaile kontukin sartuko naiz. Eta sartutakon, ba hemen ikusteet, lehen orrialdea, aplikazioendako lehen orrialdea, nun azaltzeien nik sortutako hainbat etiketa laino. Gogoain, gure kasuntan, adibide gisa, bat berri bat sortuko dugu. Bai, suposatu erronka baten gaudela, eta erronka hortan ba, sortu nahi dugula ba, ikastetxeko edo enpresa jakin bateko informazio sistemaren ba, erabilera arduratxurako arauak zehaztu nahi ditugula. Bai? Orduan informazioa bilatu nahi dugu, interneten daula. Orduan guazen, erronka hortako hitz gakok zehaztea. Eta hitz gakoikin etiketa laino bat sortzea, ba, pixkat girotzen juteko, gela. Bai? Ba, edo pareten jartzeko, edo Twitterren jartzeko, edo hitz gakoikin ba, pixkat aintzat izateko erronkak irauten bitarten. Bueno, hortarako hemen badaukezu create izeneko botoi bat, sakatukot, bai, eta lehenik eta behin, hemen izena jarrikot, erabilera arduratsua, bai, izeno izango, eta hemen dauketen aukera da, baia hitzak jartzeko, ba, lehenengon jarrikot adibidez erabilera arduratsurako arauak, adibidez beste hitz gako bat izan daiteke erabiltzaileak, bapa, erabiltzaileak, beste bat izan daiteke ba, eskubideak, erabiltzailearen eskubideak, erabiltzailearen bete beharrak, politika beha izan daiteke beste izgako bat bilaketak egiterakon, edo erabiltzailearen prestakuntza. Prestakuntza, bueno, guain gozu al horrela utziko deu, eta lehenengon beste gabe, emango beneke botoi honei, ba, ikusteko hitzonekin behak zer sortzen, automatikoki sortuko du bat, horren emango jod botoi honei, visualizatzeko botoi ahi emango jod, eta lehenen eta behin sortzeit ba, etiketa laino bat. Bai, etiketa laino bat, ba, hemen sortutako hitz gakoekin. Posible dut esatea ez errepikatzeko hitzak etiketa laino enten, bai? Emango ganuke visualizatzeko etiketa lainoa behar jartzeit, baino hitzak errepikatu gabe. Bueno, utziko dugu errepikatzeala, bai? Eta emango jot visualizatzeko. Posible hau da ikusteko etiketa lainoa nola gelditzean, eta posible dut baita ere editatzea eskuz. Ba, hemen azaltzean hitz gako bati, etiketa bati, ba, posible dut kolorea, tamaina, letra mota aldatzea. Bai, honekin ingo nuke, hemen daukezu, adibidez, aukeratuko nuke prestakuntza hitza, ba, nik posible desatea, ba, nahi etela beste kolore, adibidez, bauxe, bai, eta aldatu du, konforme. Orduan, goazen horre jarraitzea, zeken aplikazionek aukera gehiago ematizkiu, bai, urrungo izango litzeke, aukeratzea etiketa laino honek ze forma izango duen, normalena laino itxura izatea
eukitzea izatea, bai? Baina beak aukera desberdinek ematizkit, hemen azaltze ezkit denak, bai? Baina kategorizatu dauzket, ez? Ba, animalik, edo umenak, edo txorinak, edo eguberritakok, adibidez hemen dakio Halloweenekoa, ba, imaginatu esatetela, banik hartuko dut lapiko hau. Eta lapiko hau hartzet, eta esate, bueno, visualizatu lapiko, gure etiketa lainoa, baina lapiko itxurakin, bai, bai, joa sortzen, eta hemen behak sortuit lapiko itxurakin, ba, etiketa laino bat, dozke desberdinek, eh? Ba, adibidez, disko bat, musikako disko bat. Eta hemen sortzeit, baina, bueno, igual normalena edo, bueno, netzat, eh? Igual itxuraz, ba, arruntena izango litzeke, laino itxurako zerbait hartzea, hau hartze bali mat. Ba, ematet, edo hartze bali mat adibidez, hau xe. Okera hau. Bai. Zuek ikusi zein dan zuen gustokona eta arekin. Ni honekin geldituko naiz, azken honekin, bale. Posibilitate baita ere letra mota desberdin hartzea. Posibilitate esatea bertako letrak, ba adibidez ez bali manai etzanda horizontalki ba zutik ikustea. Itxusi samarregoak gelditza, baina bueno. Aukera dau. Bai? Horizontalen utziko te. Nero, posible ditut kolorek personalizatzea, bai? Hautazko kemen ematet, bai joazte, bai, okendukot, eskuz, bueno, aukerak desberdinek dauzkezue, eta azkenik, noski, baketa aukera interneten pribatu gisa eukitzea, edo netzako bakarrik, nik bakarrik ikusteko edo erabiltzeko eukitzea, edi osortzeten bitarten, eta aukera doke baita ere publiko iteko, guen gontan publiko jarrikot, gero edo zinekin partekatu alizateko, bai, posible edo partekatzea edo zin sare, bueno, sare soziala horretan, eta netzako igual, bak, kuriosuna da, hemen posibletela bere imagena deskargatzea, bai, lehenengo akero nahi mango jot, kalitate, oinarrezko kalitate batekin, azaltzeana, eta jetxi zait irudie. Klikatu, eta hemen daukezue. Hau nik imprimetu dezaket, paperen edo Twitterreko nire kontuen jar dezaket, eta ba, pixkat, ba, erronka egiten ari zen bitarten, ba, gela edo girotzeko. Bale? Hemen da beste aukera batzuk kalitate altugon gordetzeko, bai? Baina behar da ordenutako bertsio bat. Dohainikako bertsion bakarri dauket kalitate, oinarrizko kalitatekin gordetzea. Eta azkenik, bueno, aukera gehiago izango ditu, baina bueno, oinarrizko onak hortxe ikusiteu, eta azkenik ingotena da aldaketak gorde, eta hortxe dauket. Ikuste zuen bezala nahi bezue partekatu, nahi bezue imagina jetxi, imagina hilo, nahi bezue gauzitea daukezue. Agur!